Kaixo, ongitorri jakindunera. Gaurko bideoan, ekuazio birkarratuak zer diren eta zelan ebazten diren ikusiko dugu. Ekuazio birkarratu bat, halako itxura duen ekuazioa da, eta ikusten duzuenez, ez dago maila bakoitiak duten gairik. Bai? Ez dago isa kubo, ez da isa. Bai? Eta gainera, ezaugarri horretaz aparte, ekuazioaren maila lau da. Bai? Orduan, bi ezaugarri horiek definitzen dute ekuazio birkarratu bat. Bale, zelan ebazten dugu halako ekuazio bat? Bueno, badiokidetasun bat aplikatuko dugu eta bihurtuko dugu ekuazio hau ekuazio karratu batean. Bai, eta badakizue bigarren mailako ekuazio hauek zelan ebazten diren. Bigarren mailako ekuazioak ebazteko formula orokorra aplikatuko dugu eta ez ezagunaren bi badio lortuko ditugu, bai, bi soluzio. Orduan, berriro hemen aplikatutako badiokidetasuna erabilita, lortuko ditugu ekuazio honek dituen lau soluzioak, bai? Orduan, zein da badiokidetasun hori? Esango dugu, izakarratu, bai, hemendik hona pasatzeko, izakarratu berdin zeta dela. Bai? Beraz, izakarratu, hau da, isa bider isa zeta bada, isa berlau, hau da, isa bider isa bider isa, zer izango da? Zeta karratu, ezta? Bi isa bakoitzagatik zeta bat jartzen dugu, bai? Beraz, zeta bider zeta, zeta karratu. Orduan, badiokidetasun hauek erabilita, ekuazio birkarratu bat ebazteko eman behar dugun lehenengo urratsa, zein izango da? Izakarratua zeta batekin ordezkatzea eta isa berlaua zeta karratu batekin, bai? Ikusiko dugu adibide honetan. Daukagu isa berlau, keen 13 izakarratu, gehi 36, berdin 0. Ebazteko lehenengo urratsa badiokidetasuna aplikatu eta ekuazio birkarratu hau bigarren mailako ekuazio batean bihurtu. Beraz, isa berlau zeta karratu bihurtuko dugu, beraz, zeta karratu, eta izakarratua zeta, beraz, minus 3 zeta, gehi 36, berdin 0. Bai? Orduan, badaukagu gure bigarren mailako ekuazioa. Hemen, zeintzuk dira koefizienten balioa? Haren balioa bat da, beren balioa minus 13, eta zeren balioa 36. Bai? Orduan, orain, balio hauek ordezkatuko ditugu formulan. Beraz, zeta berdin, minus b, 13, plus minus, errokarratuaren barruan b karratu, hau da, 13 minus 13 karratu, 169, minus lau bider a, lau bider bat lau, bider c, lau bider 36, 154. Bai? Minusa hori da. Bai? Orduan orain, izendatzailea, bi bider a bat da, beraz, bi bider bat bi. Kalkuluak egingo ditugu orain, hasiko gara erro barruan dagoen kalkulua egiten, bai, eragiketa egiten, eta hemen izango dugu, kopiatuko dugu dagoen bezala, 169 ken 154, 25 da, eta 25-ren errokarratua 5. Beraz, 5. Zati, bi. Bai? Orduan, hemendik ja, bi aukera ditugu, bai? Bat da, egitea 13 jarriko dut ja zuzenean, bai? 13 gehi 5, 18, 18 zati bi, bederatzi, bai? Bederatzi, berdin zeta, ez da, lehenengo. Eta bestetik,
13 ken 5 8 da, 8 zati 2, lau. Beraz, bigarren soluzioa izango da, esan dugu lau, ezta? Bai, 13 ken 5 8, 8 zati 2, lau. Lau, berdin, zeta azpibi, bai? Orduan, hemen ditugu ekuazio honen bi soluzioak, 9 eta lau. Baina, gogoratu esan dugu da, zeta izakarratu dela. Beraz, hartzen badugu, zeta berdin 9 hau, eta berriro baliokidetasun hori aplikatzen badugu, hau lortzen dugu, ezta? Izakarratu berdin 9. Zer egiten dugu orain honekin? Dakizuenez, karratu hori kentzeko egin behar ditugu errokarratua, bai? Orduan, hemendik zer ateratzen da? Iza berdin plus minus 3. Bai? Bestetik, zeta berdin lau. Gauza bera, esan dugu zeta izakarratu dela. Bai? Beraz, izakarratu berdin lau. Hau ebasteko eta izaren balio ateratzeko zer egin behar dugu? Berriro ere, errokarratua. Bai? Beraz, iza berdin plus minus 2. Beraz, zeintzuk dira gure ekuazio birkarratu honen lau soluzioak? Plus 3, minus 3, plus 2, eta minus 2. Hau izan da guztia. Gogoratu, bai YouTubeen eta web orrialdean jarraitu jakindun.